Nik parte hartu neban, eta kitxo sortu zanean, lantaldero asamblea bat sortu zan, kulturalian alkartze ginean, Fernando bera pixkat bultzaka, eta han eztabaidatu zan, zer izan behar zan, nola izan behar zan, izena bego horatzen eiz azkenian, botazio bosketa baten bidez erabaizala, eta kitxo izena jartzia. Beraz, harremana sortu aurretik zegoen nire harremana eta kitxokin. Eta hortik aurrera egize izan, irakorle moduan izan da nire harrera, nire relazio eta kitxokin. Eta gero, Eibar futbol taldean eta kitxokin elkarlanian diardu. Beraz, sortu aurretik eta gaur honean ondiokan hor jarraitzen du harremanetan eta kitxokin. Bueno, gauza bat ez duzu ezan, oso importante izan zara, bandua entzen duan. Bandua, bai. Bandua ezan, 1981. Abandua, ja ezaten ban, azkenean, eta kitxo, ez da, euskeraz, eta kitxo. Bai. En fin, hortik hartuta, ni uste dut, komisioa Fernando Mobiloduren zeuara, euskerazko, zera, lortu eben barrabizta bat, eta zera, euskera eibartarraki. Proiektua, hasi izan zen, da lehenengo golan joan da. Da presentau eben proiektua, da, en fin, nik akate moruan da nirekin zeuazenak ondo hartu genduan lehenengotik. Zera zertzia, revistia, lotzia, da lehenengo udaletxetik urtetze eban, revistia, urte bizan uste dut. Fernando, hain zuzen, udaletxeko langilea zan. Hori, zan responsabiliak euskarazko komisioa. Hori, da nahi txanaiez, zuen ayuntamentu hor zeuan, buru belarri, eta kitxo sortu zanean. Hori, ni neuan alkalte eta kitxo sortu zanean. Ez que epidemia danen alzeuan euskaraz, zube eskolan ezen duanean. Gu umiak ginela zeuan ikastolarik, eta guk etxe genduan euskeria zan etxian ikasetxakoa eta kalian etxe zan. Ni orduan bedratzi urte nekaz, bueltan genduan dean, da euskaraz nekitxan, porque euren nortean euskaraz etxe ben. Baina niri, neiko nekan francesakin. Zuen etxean euskera etxe zan. Bai, eske, atxitsa sekula bez ez da nintzen erberaz. Azumendizakua zen da. Zure itxakin diputazioan egon nintzen, bisak diputaua izan ginen, lehenengo lehaldi izan eta ni beninokin ez negan erderaz hitz bate. Asko ibiltze ginen alkarrekin eta... Bai, ez dakik, bueno, ez dakik ze ikusi dakan eta kitzukin, baina alderia azanian arek Felipe eta etorri zianian, ez dakizu, zera... Frontoira. Lehenengo mitina. Hori, ezaten etorzen mitina. Lehenengo mitina zianian, lehenengo berbaitze ban nire haitza. Euskaraz. Da, gero, besteak zera Mujica, Felipe, da zianian berbetan jota. Fue demasiado frontoia. Pitabak, en fin, datanetek. Hortzu bizate zenduana. Ordu hartzen kamizua, baina, claro, gentia, ez eran bizi euskaraz naufisa baietxietan, baina zelan mutiak getxau. Neskapaino. Baina neskapaino. Nik aurora esaten da dena, horren inguruan, andrak izan dira, normalian, hemen ume zaintzen ibili izan diranak, ez? Eta nahi beti deitzen atezenioa gauza bate. Andrak umiekin hemen untzabe inguruan hain zuzen, ez? Eta andrak umieri euskeraz eta euren artian erderaz jarrutzen, ez? Hau da, garbi dago eura basek izela euskeraz. Eta umiekin euskera zen, baina euren artian erderaz. Nik utzot hori da adibide bat jakitzeko zein zan egoera orduan. Eta
Kau, galderia zen, ia eta kitxo sortu zanean, zaetzi sortu zen. Bai. Zu ayuntamentuan zinela, Bai. Perremina zegoelako, euskeria indartzeko, ez? Bai. Da zueri esker, hor... Jentia erabiltzeko, ez da? Jentia da ikizana erabili. Da ezek izana ikasi. Bai. Baina, hau zu, eskolan ez genduan emoten, así que ezan etxeko. Da, bueno, zu, iratzi etxen duzu, eskerak. Bueno, gure garaikuak euskerak etxen genduenok, eguneko 80 gora ginen analfabetuak. Eta gara. Ez gara paso ikastolatik, beraz. Danak analfabetuak gara. Ikastola sortu zanetik ja, jentia ja hortan normaldu da. Da, oin be, ipitzezte gauza bat, erderaz, eskueraz, bialtzen da berian, erdi hartzen dute irakortzeko, porque niretako errezagoa da. Bat irudi orduan, ez dugu aurrera pauso ondurik emon, ez? Ni umiekin asko ikasi neban, ezke, ni euskera atronpikonez etxian entzutzen nebana, atxitxa ez eban nintzen beste berbarik euskeraz baina. Da, gero, taiarra zen izanean joaten, aiza eta maiuren artian bai, baina niri erderaz etxe. Zuri erderaz. Da, bakizu zeinek ikasi neban asko zerak, taiarretan, responsabiliak zu, hau bihot bezia, dana zian euskalduna. Eskola armedizan ibilitzako mutila bezia. Ikasi neban morroa, arekin berbetan. Da hori gero galdu izan. Porque ja, atzekuak, etorrezkian ahalik, ja, erderaz. Bai, Aurora be, berak dino, alanda, esilioan egon zinean. Zu esilioan egon zinean, Eibartik kanpo. Ba, ni zazpi urtean egon nintzen, internau baten, Oronozen hain zuzen. Eta gau, euskeria galdu neban. Ez eguneko egunia, baina neurri handi baten. Eta gero, euskeria berreskuratzeko sistema bakarra zan jardun, kalian egin. Baina orduan kalian, nire gazte denporako kuadriletan esan euskerarik egiten. Ni hasi nintzen euskera zeitzen, eta beira, bi detalle bata, ni euskera zazin, kuadrilako batekin, bera euskera segixena, eta berak niri bota ezten, eres un snob. Estás hablando euskera por snobismo, porque se está poniendo de moda. Orduan momentu hortan, basoa un movimento bat euskerian alde, Arantzasun alkartu ziren, Juanito San Martín, Nemezio Txaniz eta euskera batua sortzeko, baseuan hori. Eta nire euskeria berreskuratzeko indarrian, eta nek kuadrilako batek snob. Eta Eibarko taberna baten nik euskeraz eskatu, eta badirudik gauzaren bakizki esan ebala, da tabernarixak, esan, si no sabes hablar euskera, más vale que te calles. Hori kontuan izan da, ordutik ona aurrerapen handia egon da. Garai hartan, zu kanpuan, ni kanpuan, eta euskera galdu ingenduan da, eta gero berreskuratu indu. Bai, ni hiru urtekin nauten neban, ebertzait. Ba, niretzat, gaur egun Eibarren, euskera munduan referentzia bakarra eta kitxo da. Eta nahi da benak herriko gertatzen dan herritxan jakitzia nahi badau euskeraz, eta kitxo da daukan aukera bakarra. Ze gero beste prensa guztiero gehizena, erdera da euskeraz dauzenak, ez da bezakontzen Eibarko gauzetan, ez? Orduan, diuteot, eta kitxo dela momentu ondan daukagun ardatz bakarra euskeria mantentzeko. Ez que ikusten da, bai telebista, erdera zakau, badao euskerazkoa bai, baina ni bentsat erdera joaten nahi, porque euskeria batua etxen beze, akabo. Hori beste bada, ez? Gure euskia ibartarra da. Ni ibartarra. Baina, ni uste dut jentia ez dala bere preokupazioa lelena. Euskeria lortzia. Batzuek, bihotz, pentsatzen dabe, bai ez.
utxin biako eta aurrera biadara atzekuak jakitzeko. Baina jente asko izenera etxen dago, bueno, ez dago beste remediozorik, da umieri zartuko zau, baina eurak etxean erderaz izen dabe. Eta umiak ja etxean erderaz izen da. Da, gatsa da, oso gatsa da. Bai, alan da. Nik hor zure planteamendu horrekin, eta kitxok, lehen komentu du moduan, euskera munduan dagoen elkarte bakarra da, bueno, kebai behor da bilanian, ez? Baina benetan netzat txalagarria da, eta kitxok aurrea pauzu emoten nahi da bena, ez? Ze, karo, ez bada mobitzen, eta kitxo azkenian izango da revista bat besterik ez. Ba. Horren ze karpen etxen dau, eta kitxo gehibarko elkarteari euskera munduan. Revista baten euskeraz kontau herrixan gertatzen dana, ero bizkat arutza joan. Horretxen ikusteo txalogarria da lauen diarduena honak egiten. Bai. Revistatik aparte, aldizkaritik aparte, sozialki sustraitu eta herri mailan beste gauza batzuk gehin. Horretxen ikuste dut, etorkizuna hor daola, bestela, etekitxo bilitzuko litzake, aldizkari bat eta besterik ez. Beraz, txaluak ekintza horrea itxik eta hor izango gaitzue, gu referentzia moduan.